eta Margari, zer modu zaute? Kaixo, Mikel, ondo eta zu. Etorri ekualtzate honekin nerekin pixkat hitz egitea. Etorri, gutxi pixka lana, ez da inbeste lan egin barta. Ai, Juan eta Margari, enteatu naiz, anai arrebak zaretela? Bai. Bai. Zer moduz moldatzen zeate? Oso ondo. Nahi gondo. Diskutitze dugu dana bezala, baina momentu nazte zaizku gauzek eta... Hori gauza hona da. Zemat urte dara mazu hemen? Guk 45 bat ola. 45 urte bai. Zein hasi zen hemen? Gure amata bere bi aizpek iriki zuen tabernia, 1900 da 58. Ustut, hemengo berezitasun handi hori, o el pintxo estrella kalamarrak albia. Bai, nik uste bai. Bai, jendi behintzet asko gustatzeko nago, gehien askatzeune, azte bugaratan, kalamarak. Bai. Igualgazu kaldera erakutsiko aldiezu. Juan, zuk igual, tabernan zeitu barko zulanien jende etortzen Bai, ez da Ni problema. Margarik inoengo nahi zu kaldera. Oso ondo. Margari non da zu kaldera, zu zamengo erregina. Juan, venga lan bizkati marko dibet. Margari guapísima, erakutsi barria zu kalamarraiek. Bale. Eta gure protagonistak hementxe daude, kalamarrak. Zu garbi itxurarra dakate, eh? Bai, oso kalidade honezku dira. Hori ze gauza importantea den gaur egun kalidade honeko produktu bat izatea. Zalda ala. Bai. Alaxe da. Azkenean jendiei emate jozuna, nik beti esatet, niri gustatzezatan produktua. Aizu, hemen ikusten duk, hau zer dia tentakuloko nola izaten joiek edo. Bai, hau dia, lokez txipiroien, leno mostuetan tu horren tentakuluek. Orduan batzuek hauek nahi izateitue, itxure zatarra hue dakebe, baina zaborez, niretzat zabore gehiago dakebe. Bai, orduan posible da, hau bakarrik eskatzea edo hau eskatzea, edo mistoa. Ze hona. Bueno, Margari, guain prozesua ikusi nahi dut, bai? Orduan hau irinatan pasa berda eta freidorara, bai? Ni probatu nahi dut horiek eta, venga. Bale, ontxe prestako itzu. Oso, ongi. Bueno, Mikel, hemen, azpeita tabernako kalamarak. Azte itxura dakate. Ea jendek asmatzen duen hemengoak direla, Margari? Espero baiet. Aio, Margari, guapa! Buen arte. Hori enbidia ematen ditonek. Aio! Eta Azpeitia tabernak lortu du nire kalitatezko seioa. Hortxe da. Egunon. Kuku, ezin ez jetxi. Aizaltzalde gau. Arpezue bine... Euskal Telebistako. Claro. Biba zuek eta. Oixe. Hola, maikatakoa. Kalamares, izan Torri, kalamarra. Guzti gabe, torri honea. Probatu horrela, suabe, ongi probatu. Kafe guztu arrazakoat, eta hori zimezik entzik. Bale, hor txutziko du, ik bai, probatuko du. Potaje jatea. Potaje bakarra, zuek probatu eta ea asmatzen duzuen ze tabernakoak diren. Oso ezagunak dira. Igual beroak daude, kuidao. Ez, jauzuko daude. Eura dire hotza zeoketa. Mingaina gait. Egarri uretan, lehene handi gatata goietan. Baina oso derrak. Baina goxoak. Euskitzakoak. Ez dira euskitzakoak. Hemen azpeitikoak dira, urolan hartutakoak. Zuk beste bat probatu nahi? Ke txoio izan duzuen. Zuk jadara mazu bi. Kalamara probatu nahi hemen azpeitik. Euskitza ez da. Barrazpeitikoak aldira. Ez. Baina beste bat emangoik ea asmatzen duzu maiala ez. Ez da posible gizona. Da, platilu dana. Platilu dana, asmatu. Hain ditu. Iepa, Azpeiti tabernako kalamarrak. Nik esango izut sukaldarin izena, Margari. Ze tabernakoak dira horiek? Gobek Azpeitia tabernakok. Azpeitia tabernakok, seguro altzaude? Bai. Osongi belen, alaxe da, asmatu du! Azpeitian niguek. Ara? Azpeitian niguek. Bai, Azpeitianeko izangoa, bai. Exactamente, Azpeitia tabernakoa. Anai arriba dazkebeta. Oixe? Gustuko kaldituk. Este bat, que txoio! Zuia tripako mina izango zu? Zai, Izak, ze beroa. Uste izatartzen. Ez tekatzen, ze pasatzen zikba? Positio humanean. Guai, venga, hasta luego, Lucas. Venga, aio artista. Venga, artista.